Gai bati jarriko gara begira, hain zuzen ere Europako 5 herrialdetako antimilitaristek, haien artean Bilboko KenMokeko boskidek, ekintza zuzen ez biolento bat egin zuten astelenean, Kadizeko El Retinen dagoen base militar batean, NATOren maniobrak salatzeko, eta leloa hauxe izan da, gerra hemen hasten da, NATOri ez. Telefonoen bestaldean, Ander daukagu, arratsaldeon, Ander? Arratsaldeon. Konta iguzu, ekintza honen nondik norakoak, astelenean gertatu zen, okeres banago, ez da? Bai, hitz mintzatzu ginen ekintzaileekin eta kotzez zebiltzan, ez? Etxerako bidean. Hori ez nekian, bentsa. Barkatu? Hori ez nekitxala, baina, bueno, bale, bota. Bai. Eta, bueno, zu egon zara hemen Bilbon ekintzaren berri ez ematen. Bai. Eta, bueno, konta iguzu, zertan datzan ekintza eta ni ustez posik zeunden egindakoarekin, ezta? Bueno, bai, egia esateko, pentsa behar dugu, sarrera moduan, zergatik izan dan, ezta, ekintza hau. Asteleneko ekintza, ezta, urriaren 21-etik, aurrera, izan dira, euraditzen da ben, evident juntxer maniobrak, ez da, Europan zehar. Honek badira, maniobra honek, NATOren handienak gerra hotzaren amaitu zanetik, ez da. Orduan, pentsa behar dugu, zarra moduan jakitzea zergaitik egindan ekintza hori, da salatzeko, zelan egun horretatik, 26.000 militar, 4.000 bilgailu, eta gerra erontzia bebai, mobilizatu dudabez, baita Italian, Portugaleten, da bereziki hementxe bertan. Mediterraneon, kasualitatez? Bai, hori maniobra itzalak izan dira, eta berugu hainbeste militar. Hementxe bertan, Estatu Espainolean izan dira 20.000 lagun, 20.000 soldadu, da horietatik... Bai, lagunak esatea, gehiagi dagian. Beste zentzu batean, ez da, horietatik 8.000 Espainiako indar armatu denak izan dira, ez da. Da horren inguruan, Europan zehar, induz, ditzen duguna da ekintzarako deia, ez da. Da batu gara Kadizen, kasu honetan erabili dugu, antxe bertan Kadizen barbaten herrian dagoen elretin, base militar batean, antxe bertan egin dira maniobra bai, da batu gara, Europako talde batzuk, ez da, baterako, Andalusiako zarean dimitari. Moztu zaigu deia, itxaron pixka zaituko gara berreskuratzen. Tira, berreskuratu dugu deia, Ander, osa du ez da? Bai, ez dakik militarrok edo nortu. Bai. Que moztu da, bai. Bai. Ez dakik gertatu den, baina erabat moztu den harremana, tira, olakoak dira mobila badakigu, eta komentatzen da ginen, Kadizen, gerra hotzatik maniobrarik erraldoienak gertatzen ari dela, ez bakarrik Kadizen edo Europan, baizik eta Mediterraneo eremu osoan, eta, antze egon direla, KenMok taldeko 5 kideak ekintza batean parte hartzen, eta orain txepipa, Anderren laguntzarekin ari ginen pixkak kokatzen eta azaltzen zertan ekintza hori, ezta? Bai, kokaturi zelan izan diren, hori, komentatu izan duzun, gerra hotzaren amaitu zenetik, maniobra erraldo ginenak, horren aurrean, geure alditi bentsat, antolatu dugu, ekintza zuzen bat, antxe bertan, Kadizen barbaten, da antxe bertan, egin duguna da, sartzea, base militarrea elretinen barruan, ez da? Horretarako egon dira astelen honetan, 25 lagun sartu dira, eta antxe bertan, lehenengo ate batetak sartuta, antxe bertan
egon dira orduta piku barruan, pentsa behar dugu hause... Eremu militar batean? Eremu militar batean, barruan, da hori pentsa behar dugu, kode penal militarrean hori badala ditzen dana allanamiento de instalaciones militares, hori pentsa behar dugu ondorio batzuk, da badakigu egon direla bebai, badira 6 hilabetetik 3 urtebeteko zigorra gainera gerra kontseilu batean, ezta? Pentsa behar dugu astelenean 11etan hasi zala ekintza, 12etan esan agertu inor, hori pentsa behar dugu euren estrategia bebai badala, ez agertzea ezer horretaz, badauzela jente batzuk horren kontra jotzen, da azkenean talde osoroa, 25 lagunaz, joan ziren ate principalera antxe bertan, han agertu ziren militarrak, antxe bertan eure burutik bota eben pintura gorria, simbolo moduan zer dan NATOa, gerra eta eriotza, eta antxe bertan ja Guardia Zibila agertu zan, da modu txar bueno, ingelesa esate bateko flipata geratu ziren zelako badiren Guardia Zibilak ez da, baina, bueno, bota eben olako gaz pimienta de bai, hasi ziren sakatzen da holan, da azkenean handik kendu, bueno, bota, esateko, da lehengo harturik bakoitzaren nortasunagiriak, da azkenean antxe bertan itxi eta amaitxu kontu ez da. Bueno, guretzat da, ekintza ez da, kasu honetan ez hain simbolikoa, pentsa behar dugu egiten duguna da delito bat, bertan sartzea, baina latadana badakigu euren erantzuna gehienetan honako kasuetan ez dala gurra sartzea edo hortik aurrera zer ondorio latzak izatea badekielako geure estrategia desobintean hori geure onerako dalako, ez da. Publizitatea emango liok, ez da? Publizitatea da, bueno, propaganda nahi dugun esan moduan, baina egia esateko pentsa behar dugu, normalean mas media dolan bakarrik astitzen dabe gauza batzuk geu esaten dugun moduan odola badago, ez da? Orduan, eurakoi badaki hori estrategia badala, eta kasu honetan, da askotan bebai, euren erantzuna hori izaten da, ateratzea, eta gero beste komunikabideetan, ezer agertzea, edo saiatzea bentak geure medioa bebai, zeure bebai esate batera goaza hoze, beste medio batzu, sare soziala eta barta, da geure kasuan, geure asmoa da zabaltzea, da salatzea, zer dan, maniobra honek, da honen atzean zer dagoen, NATOa eta gerra eta eriotza, horrez aitek erabiltzen dugu lelo hori, ez da? Gerra hemen azten da, gelde erazi dezagun bertan, ez da, berton, hemen, orduan, bueno. Eta deigarria egin zaigu ere bai, elkarlanean egindako ekintza izan dela, ez da, justo deia moztu baino lehen komentatzen nahi zinen, Andaluziako sare antimilitaristak parte hartu duela, eta ez bakarrik estatukoak, baizik eta Sueziako FOG mugimenduak, alegia? FOGekin esate baterako, aste santuan, aurtengo aste santuan bebai egin zan, Inglaterra normalean sare Europako sentimentarista, geure artean egiten dugu geure laguntzak, ez da, orduan prestatzen bada ekintzaren bat, bai Inglaterra edo Suezian edo Bruselasen edo lan, normalean aldi izan eskero, tano batzen gara, laguntzeko, tan bertan egoteko, eta salatzeko bertoko, kasu honetan bada, Europako maniobrak, orduan, beste zentsu bat izan da, zentsu lodiagoa, ez da? Baina, esate baterako, Burgfilen, buru nuklearra salatzeko bebai, egon ginen aurten, Bilboko batzu, bebai Las Palmasekoak, Madrigokoak, tabar, da orduan azkenean, Europako sale antimitatik eskatzen bada laguntza edo batera egiteko onako ekintza, izan eskero da geure injarra kontutan harturik, aragoaz danon artean onako ekintzak egiteko, klaro. Kasu honetan, 5 kide izan dira parte hartu izan direnak, eta osotara zenbat kide izan dira ekintza honetan?
sartu izan dizenak antxe bartan barruan, elretinen basle-militarrean izan dira 25, baina pentsa behar dugu gauza bat da nortzuk agertzen diren argazkietan edo bideoetan eta lan nortzuk zuzen egiten dabe ekintza eta horren atzean zema asko jente gehiago dago, ez da, prestatzeko gauzak, pentsa behar dugu Bilboko jentea agertu zala ostiralean Kadizen gauza prestatzeko zapatu eta domenkan, entrenamendua, dan artean, orduan hori egia esateko gautan montatzeko bai Bilbo, Madrilen, prentza zaintzeko eta holan, bialtzeko gauza eta bar, pentsa behar dugu onako gauza bat montatzeko gitxienez behar dugula 50 lagun, ez da, orduan, bueno, gauza bat nortzuk etxen daben ekitza zuzena, da beste atzetik nor dagoen gauza prestatzen, azkenean nor pentsako da, gauza normala da, gauza batzu prestatzeko, jente gehiago behar dela, hori oba ez da. Eta Ander, uste duzue lako maniobrak eta egiten direla errefusiatuen krisiaren arira edo zer ikusia duela? Badoko zer ikusirik, baina pentsa behar dugu onako maniobrak ez dira lamontzaten egun bateri bestera, eurak antolatzen dabe epe luzuetan onako gauzak, baina justo bauko zer ikusirik errefusiatuen kontuekin ez da. Hori bebai salatzen dugu, ze estrategi politika dagoen Europan errefusiatuen aurrean, da ez daola dirurik, ezin dala eurak zainduta bar, da gero onako maniobretan, pentsa behar dugu zema dirutza gastatu dan honetarako, ez da. Badauko zer ikusirik, naiz eta ez apropos egin, euren estrategian edo euren ibilpedean, zelan, onako gauzak zelan, badauke bide bat, eta gauzak sortzen dizenak, euren lekuetan izten dutze, ez da. Esate baterako, errefusiatuen arazoa edo konfliktoa dagoena, justo ontxe bertan da, eta ontxe bertan montatzen dabe maniobra honek, ez da, hori bai kontutan hartu behar dugu, eta gu pentsaten duguna horretaz salatu behar dela, da horretaz pentsatu behar dela, ez da. Agian hori eta, Afrika, beste ingurumari handiagoa izango zen, Afrikaren rekursoen kontrola, ez da, hor daude Txinarekin lehia biztian, ez? Hori da, benetan azpiko edo gaineko edo erdiko edo danetako kontua, ez da? Eta zelan da estrategia geoestrategikoa deitzen direnak, ez da? Azkenean, bagati dutanok hau dela sakearen joku bat, da potentzia guztia estatu batuak, edo Errusia kanzu honetan, edo besteak, edo Txina, badozela mugitzen euren peoiak, azkenean banatzeko bai Afrika, bai Asia edo tabar. Hori badakigu azken finean hor dagoen hau guztien atzetik, ez da, horretarako behar daue, bai NATO, bai euren interarmatua, tabar, edo mantentzea konflikto batzuk, edo hori badakigu, badala benetako arazoa edo benetako engaia, ez da. Nire denbora agortzen zaigu, eskerrik asko hemen Baionako Leiotik saioan egotegatik, eta labur nahi emango duzue berri honen ekintzaren berri beste leku batean izaldiak edo zehose gehiago esateko audientziari? Bai, aprobetxatuko, ez komentatzeko, ekintza astelenekoa horren inguruan, bai berton, bai Estatu Espainolean, bai Europan, ekitaldi edo ekintzasko egon direla, esate baterako. Geu, ongo zapatuan, egingo dugu 26 garren aldiz, soietxeko, mungia alboan dagoen kuartel militarrearen martxa antimilitarista. Izango da zapatu honetan, azarren 7an, goizeko 11etan, mungiko foruen plazan, hasiko gara, eta 26 garren aldiz, arazegoaz, salatzeko Bizkaian daukagun kuartel militarra, da animatzen dugu nahi dugun guzti parte hartzeko. Eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko, Eskerrik asko, agur.